17. atala. 1. Pertsona orok dauka jabe izateko eskubidea, bakarka naiz taldean. 2. Arrazoirik gabe ez zaio inori bere jabegoa kenduko. 1789an, Frantzian adostutako herritarren eta gizakien eskubideen aldarrikapenean, jabe izateko eskubideak, aske izateko edo seguru bizitzeko edo zapalkuntzaren aurka borrokatzeko eskubideen adina garrantzia zeukan. Jabego intelektuala ere, giza eskubideak babesteko nazioarteko erregimenean dago.